Kaba inurria. Hau, hiri batean kokatuta dagoen inurritegia da. Nahiko aspergarria egia esan. Eta hona hemen Kaba, inurria ausarta eta mundua ezagutzeko gogo handia duena. Beraz, inurritegitik ateratzea erabaki du. Jateko zerbait hartu, soka batzuk, buruan linterna jarri eta hemen dago inurritegiaren irteera. Badoa esploratzera. Zulatu, Kaba, zulatu, ea bide hau non bukatu. Dagoeneko salgai duzue Kaba inurria ipuinaren 2. edizioa. Haurrentzako ipuin honen barne, diska aurkitu dezakezue, pertsonai desberdinen musika eta abestiekin. Kaba inurria eskuratu dezakezue irubebikoitza musasifusas.com web orrialdean edo Iruñeko La Baleta liburu dendan. Zulatu, Kaba, zulatu, ea bidea non bukatu. Zulatu, Kaba, zulatu, ea bidea non bukatu. Nire aurreko hankekin arraspatu ez gelditu. Abenturak asko maite ditu, tara zer dagoan, hau jakin mina. Kaba dut izena eta esploratzera noa. Ras, ras, ras.